Adrian Zelaia Gabon, zurekin naiz berriz ere. Eta adibidez, atzo Podemosek, kalderatu zuen, edo jakinerazi zuen nolabaiteko egitaragu bat. Eta hor badaude, proposamen ekonomiko batzuk agian merezi dutenak begirada bat, edo zu behintzat begiratu dituzunak. Bai, asko aipatu da dokumentu honen gogortasuna edo. Arlo ekonomikoan nik esango nuke batez bere muinean ez dela horren besteko. Batez bere muin hori oso lotuta dagoelako, hori izan genduen pasaden hastian, arlo presupuestarioekin. Eta horri ikusten duguna da, pues igual beste alderdi batzuk beste antzeko kontestuetan egin dituzten gutxi gora proposamenak. Ez oso sinesgarria, gastu publikoa sustatzen dan modu nabarmenean, baina, gastu hori finanziatzeko orduan, erdia baino gehiagoeneko 60 dago inkognita batzuen arabera. Bata da hazkunde ekonomiko, hau da, hartu behar diren neurriekin lortuko den hazkunde ekonomikoaren ondorioz lortuko den zerga igoerarekin finanziatuko dugu gastu horren parte importante bat. Eta bestea da, defizita handitzea eta aleginduko gara Europar Batasunak horretarako baimena ematia. Bi inkognita oso hipotetikoak direna. Eta, gastu, planteatzen diren gastu guztiak horretan oinarritzea, ez dakit zen punturaino dan sinesgarria. Aurrekontutatik aparte planteatzen dire beste gauza batzuk, igual interesgarrienak, bata igual zorraren kontzeptuarekin lotzen dana. Zorraren azterketa izan zen Podemosen hasierako programaren oinarria neurri baten. Diskurso alternatibo bat martzan jartzeko eta, baina horra aipatzen den kontzeptua oso kontzeptu konkretua da, interesgarria da, nire ustez, da, enpresa txikientzat zorra berregituratzeko aukera berriak edo emotia, baina kontzeptu interesgarria da, baina praktikan planteatzen dena da prozedurak erraztea, ez besterik, ez? Orduan, bebai ez da oso gauza nabaria. Igual, interesgarria izaneke, lan erreformari buelta emotearen emotetik aparte, banka publikoarena. Banka publikoaren kontzeptua nahiko lantzen da, eta baina nahaztuten dira bi esparruak. Bata da, banka publikoa hitz egiten darien oso kontzeptu diferenteak erabiltzen dira. Bata da, iko aipatzen da, eta nolabait egitura publikoetan oinarritutako funtzak edo egiturak, gauza bada, eta hori ez da bateria purgarria, hori onargarria daleko guztietan, eta bestia da gordailu... Ez da berria ere, ez? Ez da berria, hori egiten da, beste barik, ez. Eta bestea da, gordailuetan oinarritutako banka publikoa indartzea. Eta hori bai dela kontzeptualki aldaketa importante bat Espainian, konkretuki esaten da bankia aipatzen da. Gobernuaren eskuetan dauden banko horiek, laguntzen bitartez, gobernuaren eskuetan dauden banko horiek, banku publiko moduan gestionatzea da, eta arlo publikoan geratzea. Hori izanik igual, programa berritzailena edo igual onartzeko zaiena beste interlokutoren aldetik. Zerbait gehiago azpimarratu nahi, Joseba? Nik pixkat hauteskunde kanpainako ekitaldi kutsua hartzen diot gehiago proposamenari, esan nahi dut gainetik irakurri dut, baina ia herritarren arreskatearen kontestuan da, ia 1.000 milioi euroko gastu hazkundea proposatzen da osasungintzan. Espainiako estatua gaur egun, bere sektore publiko guztia gastatzen baitu 300.000 milioi euro, 100.000ko hazkunde bat planteatzea da, 130.000ko hazkunde bat planteatzea. Oso ondo dago, baina gakoa da nola finantzatu behar duzu hori. Honek guztiak Europarekin izango den negoziaketan, ez duk esan dezakezu, ez nik malgutu nahi dut defizita helburua, oso ondo, baina mailaren beste aldean beste norbait dago, beste norbait horrek beste sensibilidade bat dauka, eta bere baldintzak ezarriko ditu. Ikusi dugu hori orain baino lehen. Jatorrizko kontraza bat dago, nioterrek esaten dabe, hazkunde ekonomiko eta hazkunde ekonomiko eta presupustoren hazkundea. Zeu, defizita badeko zu eta gainera defizitori handitu nahi badozu, nekez Europan agako diote, baina hori nahi badozu beste aldean bateri zarko diozu diru. Eta ezin dozu momentu berdinen planteatu zorraren azterketa, zorraren errebizioa eta aurrekusi defizitaren igoera bat. Azken finean defizitori baten bate finantzatu beharko dago. Eta proposamen bezala ondo dago, baina paperren gainean, errealitatean horrek ez dugu zentzuri. Lehenengo eta bain, Europar Batasunak ez dagoelako baimenduko defizita egotea, eta bigarrenik defizitori lortzeko beharko dozula baten bate finantzatea. Eta gaur egunean finantzaten duko zuzenei, esaten badiezu, zure zorraren pagakerak eta aztertuko
dituzela, eta berregituratu nahi dozula sobezorra, hori egiteko defizit oso gitxiki behar dozu. Eta berez kontrasen bat da, esatea, defizit egingo dut, eta gainera zorraren berregiturak, edo bat edo aztea. Eta beste gai bat, barkatu, lan reforma deusestea planteatzen danean, esan dut, atzera bueltarik ez dago, dagoeneko gertatu diren kaleratze guztiak tabar gertatu dira, ez? Orain, gaur egunean planteatzea, Espainiarako lan merkaturako legedi posible onena lan erreformaren aurrekoa da? Hori da benetan erantzun beharko genuken galera. Ez, erreforma egin behartzen, etzen egin behar gustatu zaigun, ez zaigun gustatu bezik. Eta gaurko kontesturako, zein... Noragoa zen, zein lan merkatu proposatzen dugu, eta zentzu hortan, nik ez dut uste bere biziko ekarpena denik, lan erreforma deusestatzea, baita gustatu izan espazitzaigun ere. Esan dut, aurrera begirako, pixkate, ausartagoa behiru izatzen. Bai, Adrian. Bueno, Europaren jarrera zalantzetan jarriko nuke. Ze kontestu politiko aldatzen ari da oso bizkor, eta ja Grezian gertatutako ikusita, Portugalen dagoen kontestu berria, Europaren estrategiak, hankaz gora dago hainbeste arlotan, auskalo, zeintzuk diren Europaren estrategiak datorren urtean, hemendik 2 urtera. Orduan, nik hori inkognita moduan jarriko nuke, ez nuke esango zeozer negoziatzen hasi eta ez luketela lortuko, ez dakit, baina bai inkognita moduan jarri behar dela. Lan erreformarena, ala ere, naiz eta atzerakoa izatean, errepikatu nuke bestetan esan duguna. Igual Espainiarentzat kaltegarri izango litzakela, baina guretzat ziurazki nire ustez ona. Badago beste kontu bat, kontu hau dela eta gaur itxasatutxa Bizkaiburu Batzarreko presidenteari entzun dio dana, eta bere esanetan oso berzentralizatzailea omen da Podemosen proposamen hau. Hala iruditu zaizu ezuei, edo ez hainbeste, edo ez tezu hainbeste sakondu, edo... Josuak esan dabe moduran ikustatu dela hauteskunde ekitaldi bat, eta hauteskundetan emoten diren mezu horietako bat. Bai, Galder? Nik bat natorera bat Josebak esan duenarekin, eta orain Zigorrek esan duenarekin, kutsu elektoral izugarria ikusten dio dokumentu honi. Azkenean nik ez dut oso sakonean irakurri, baina eta ekonomia arloan ez dut begiratu zer esaten duen, egia esan da, baina kutsu elektoral izugarria dauka dokumentua, azkenean planteatzen dizkio PSOE-eri, Sánchezi, hainbat gai ezinezkoak direnak PSOE-rentzat, ezta? Ekonomiaz aparte, erabakitzeko eskubidearen asuntoa proposatzen dio, edo eskatzen dio Sánchezi, hobeto esan da, eskatzen dio, eta hori badaki Pablo Iglesiasek badaki Sánchezek ezin duela onartu. Batez ere, Komite Federalak esan zuelako duela 2 aste, marra gorri hori ez dutela pasatuko, eta hori da Podemosek argi daukalako, Pablo Iglesiasek argi daukalako hauteskunde berriak nahi dituela. Beraz, hori da hauteskunde berrietarako programa bat zure ustez? Nik argi daukat programa bat dela, hauteskunde kutsu handia ikusten diot. Eta hauteskunde berriak nahi dituztelako, Podemosekoek nahi dituztelako. Partido Popularrak nahi ditu? Ez daukat hain argi. Izan derezu esaten nahi zea pixka eta espertu intzeala, baina aste hontan badaukagu kapitulo berria Partido Popularraren inguruan, Esperanza Aguirreren dimisioarekin, eta berak etorkizuna marraztu nahi izan dion Rajoyri edo ez, eta bar. Beraz badago zer kontatu, eta zer... Dimisioa ez, Guardia Zibila euren egoitza harakatu ebala. Dimisioa etorri izan, gero. Asunta dekona da, ustelkerea gero eta gehiago urtetan nahi dela, eta lehen Rajoy isilik da Moncloan jesarritza zeukan estrategia, erabat aldatu zaiola. Ez dakit segatik, baina derrepente zabalek egoazan prozesu guzti horrek estanda egin diotelako aurpegian, eta baina aurkeztan bat hauteskundetara, PP izango dalako hauteslegoak ustelkeri horrekin bat egingo dagoen alderdia. Edozein kasutan, inkestak dira, eta azken aste uruntan kaleratu direnek, berriz ere Partido Popularrari ematen diote garaipena. Baina ez gobernatzeko aina, ez da? Ez, gobernatzeko aina, panorama, lehen esan duguna, podiumean aldaketak egon daitezke, baina panorama antzeko xamarra izango lezerek ez. Nik argi daukat, eta hemen behin eta berriro esan dut, alderdi popularrari ustelkiraren asuntoa, uste dut alderdi hau egin behar duela, eta hemen esan dut baita, birfundazio bat, bersorkuntza bat, baina modu orokorrean, ez dut esaten guztiak bere haien etxeetara joan behar direla, ze badago jende oso ona, baina jende asko joan behar da, eta kanpora bota behar dute, eta hori, birfundazio bat behar du alderdia.
baina hala ere, bozkatzaile begira, hemen esan nuen duela bi aste uste dut, ustelkeriaren gaia ez diola ja botorik kentzen Alderdi Popularrari, ja por deskontau. Ja gertatu zaionarekin Punika, Gürtel, Valentziako guztia, baina hori ikuspegi demokratiko batetik larria da ez botoak kentzea, hau da. Larria da ere Araban PNV-ri ez botoak eskentzea duen ustelkeria, eta ustelkeria handia dauka PNV-k Araban. Larria da PSOE-ri Andaluzian ustelkeriak botoak eskentzea. Hain zuzen ere, PP-ri da faktura handiena pasa dioen ustelkeria, baina ja momentu hontan, ja ez dio faktura handia hori pasako. Zerbait erantzen nahi, zigor, hola. Oso konparagarrek ez direla PNV ustez Araban eukilizaken ustelkeria eta PP gaur egun daukan ustelkeria. Claro, baina eske PNV da hemengo Sabinitzen ez mailako da alderdi sartu bat. Guardia Zibila, ez da sartuko bez, eta sartzen badire ez da izango ustelkeria gati. Tamen ja gauzak, ez diz konparagarrek, eske Iñaki Oyarzabal pasaraztien esan eban, jantokina sala estatu mailan dagoen ustelkeri gairik handizena, Puyol eta erekin batera. Txo. Genoan dekuz Guardia Zibilak dena miotzen, zeta zauzie berbaiten jo. Ez diz gai konparagarriak. Ez diz gai konparagarriak, eta zein dugu jendeen gainatu. Ez dira konparagarriak. Araban gertatu daitekena, eta esatea alderdi bat goitik bera ustel dagola, sobrekin pagazaiola presidente bati. Ordenadoriak zabatu dituztela. Ez da konparagarri zeni, ez dut ezagutzen PNV-ko bat bez gaur gartzelan egondanik edo egon zenik ez PNV-ko gerente bat, eta gainera hemen dauz, autonomi presidente hoiak Mallorcan deklaratzen. Guardia Zibila Genovan. Ez dakitzen bat Zabalik, Gürtel, zerrenda ez dakit buruz, izango diz, 100 edo 200 kaso ezberdin. Ez da konparagarria. Eta gainera, geure ikusleik badakit ez dara konparagarria. Gauza bizek naztea ez dago zentzuri. PNV da hemengo mailako alderdi bat, hiru probintziako alderdi bat, eta Araban badago ustelduta. Eta angulak eta baleak itxasuan dauz, baina bat angula eta bestea da balea. Eta bestea da Espainia mailako alderdi bat, eta Espainia mailan dauka ustelkeria, eta ziu da Katalunia mailako alderdi bat, eta badago ustelduta Katalunia mailan. Ez duelako gobernatuko. Euskadin PP ezin duki ustelkeriarik daklako alderdi testu. Araban gobernatu du, zigor. Barkatu, Araban eta Gasteizen alkate zan ondino badeko hauzi bat Zabalik. Araban eta Gasteizen. Eta Jaurlaritzan ez dizegon sekula. Euskal Herrian Bildu eta PP dira. Euskal Herrian edo Euskadi mailan Bildu eta PPek. Ez, Euskadi mailan Bildu eta PPek ez dute ustelkeri kasu bat ere ez. Eta PNV eta PSek badute. Orduan, Gasteizeko udaletzian salatutak ja. Salatuta. Bai, PNV eta PSek badute. Eta PPek eta Bilduk oraindik ere ez dute epaituak izan diren kasurik. Prozesu batean... Salatuak edo epaituak. Gasteizen badago salaketa bat. Epaituak. Antxinan alkatezanaren kontra? Epaituak. Bai, badakit. Ez que PPek Bizkaian ezin dugu kasurik. Jaurlaritzan bez, sekula santan ez dagoen eta dekon diskurtsoarekin ez dalako gongo. Beraz, kudeaten egon diren lekutan badokate ustelkeria. Beste lekutan ezka imposible dukitzea. Aizu, azken orduko albiste bat, Auzitegi Konstituzionalak generalitateko kanpo arazoetako kontseilaritzaren kompetentziak bertan bera utzi ditu. Beraz, momentu oso klabe izan daiteke hau, ongi dakizuen bezala, deskonexiorako hartutako erabakiaren arabera, Kataluniako legebiltzarrak erabaki bai zuen, ez ziola kasurik egingo Espainiako Auzitegi Konstituzionalari. Ez dakit, hemenik aurrera kontseilaritza honek urratsik eman beharko duen, baina dozen kasutan, ertzerago, gero eta ertzerago egon daiteke egoera horrela ulertzen detala, zigor? Bai. Beste kulore bat. Ez dakit zenbat hilabete dago, ze espero dugu, hausete, berria izango zen, beste zeo zer ezatia. Gauza bera berriro, instituzio berdinetan, errepikatzea behin eta berriro, ez da gauza berria. Ez ditu sorpresen hartu. Ez. No eraz. Ez, ni hola, dagoen egoera da oso ez egonkorra, oso, eta, bueno, nik uste horre erantzukizun minimo bat beharko litzakela politikaren aldetik, eta momentu honetan, bueno, Madrilekoa da gauzitan, eta hori ez dira erakusten ari, eta nolabait Europa aipatu da,
Eta Europa aipatuta esan dezagun. Europaren nora eza edo, bueno, ez eukitzea nolabait, ez? Batzutan mamu bezala aipatzen da ez Europak ez utziko, baino ez dakit, dago dena oso frakzionatuta eta oso ematen du itxura da, improvisatzen dela edo ezta, eta estu, herrialde inestableak eta azkenean jendea sufritzen ari da izugarri, hori ukatzerik ez dago. Ez dakiz zer reforma da nobea, baina benetan azkenean hor dago nire ustez problema nagusia, eta luego zuk esan diozun bezala kulebroi hauetan, azkenean inestabilidad nagusi eta ikusi da argi eta garbi justo altzairuaren kasuan Madrileko ministroak eman duen erantzuna, ezta? Ez dio arretari jarri degin, orduan, egoera bintzat nire iruditzen zait, politikaoki lotxagarria. Haizen momentu batean Frantziara, hain zuzen den Nicolas Sarkozy inputatua izan baita 2012 urteko kanpainan bere alderdiaren finantziazioa egin zuen eragatik. Bikmalion kasu gisara ezagutu izan da, eta formalki inputatu dute gaur Sarkozy, kontabilidade bikoitza izan omen zuen, bere alderdiaren hauteskunde kanpainan, sarri aipatu izan dugu Adrian Zelaia kontu hau, eta sarri aipatu izan dugu zer eragin daukan, gaur Sarkozyren kasua ezagutu dugu. Bai, ez dakiz ondoriak izango dituen erabaki honek. Garrantzitsua izan daiteke hain zuzen Frantziaren eskuman hildo batetik edo bestetik joatea Europarentzat oso garrantzitsua dalako. Batez be, garrantzitsua izan zalako nolabait hori aipatu dugu, gaulismoren amaiera. Hori oso lotuta egon zen Sarkozyren etorrerarekin. Hor badago sondino bi korrontea, bata Sarkozy lideratuta, bestea gehiago lartuta gaulismoarekin, eta nolabait aukerak egon ezkero, gaulismo berriro nolabait berpisteko Sarkozy baztertuta geratzen dalako, nik uste hori oso ona izango litzakela Frantziarentzat eta Europarentzat. Bueno, Sarkozyk badakizen bezala berriz ere hauteskundeetarako hautagai izan nahiko luke, eta bide horretan pentsatzen dut honek laguntza behintzat ez diola emango. Ekonomia mundutik badauzkagu gaur pare bat albiste azpimarratzeko modukoak iruditu zaizkigunak printzipioz onerako, gero zuek esango didazue puntarik edo aurkitu diozuen Emerson Irunen kokatuko da, eta bere gune logistikoa bertan izango da, eta beste alde batetik Volkswageni ere begiratu diogu gaur, polo egiteaz aparte beste autoren bat egingo ote duten landabenen eta kalderatu delako, Joseba. Bai, hau izan liteke Angula eta Balea konparatzea ere, ez? Azkenean, Emerson bada enpresa txiki bat, 80 langile jarriko dituena Irunen, eta berri hona da, atzerriko enpresa baten gunea zuk bertan koka dezan konbentzitu izana, eta zalantzarik gabe, ez dut hori ukatuko, ez? Baina aldiz, Volkswagen bada Euskal Herriko enplegatzaile pribatu handiena, gutxierez Mondragonen baimenarekin. Gaur egun, bigarren modelo hori baieztatuko balitz, ez? Poloren ordez badago beste bat martxan, baina bigarren bate baieztatuko balitz, batez ere enpresak bizi duen egoerarekin, dieselaren arazoarekin eta nik uste dut Nafarroarako oso berri garrantzitsua dela. Esan nahi dute maila ekonomikoan garrantzitsuenetakoa. Beti esaten dugu Nafarroak menpekotasuna handia daukala Volkswagenekin eta orokorrean automobilgintzarekin, baina gaudenean, ez gaude. Batez ere gainera azken astetan arlo ekonomikoan Nafarroan hainbat enpresekin albiste nahikoa txarrak izan dituzte, TRV edo General Electric edo beste batzurekin, ezta? Zerbait azpimarratu nahi honen inguruan, Adrian? Igual hasieran Emersoni buruz komentatu duzuna, apur bat harrigarria da komunikabideetan eduki dauen hori hartzuna. Berri posgarria da, zuk esan duzu moduan, teknologikoki ondokatutako enpresa dalako eta, baina, hainbeste zarata da gero 300.000 eurotako inbertsioa bategatik, ez dakit azkenean da bulego bat, ez gutxi gora bera.
Ikusi egin barko gu, ze etorkizun daukan. Altzairu kontuak gaur ere mai gainera ekarri nahi nituzke, Arantxa Tapia Bruselan ikusi genuen atzo, badirudi Europak ere erabaki duela kontu honetan esku hartu behar duela, Txinari begira jarrita daudela, ze ondorio estatu genezake atzoko bileraz, ze ondorio estatu genezake egoera honetatik. Bueno, apuro jarraitu eskero komunikabideetan horretaz esaten ari dana, konturatzen gara egunetik egunera gai diferenteak hasi direla agertzen. Hasieran zan Txina, gero urrengo astean Txina eta energia. Orain ja hasi aipatzen Txina, energia eta karbono. Hau da, aldaketa klimatikoren aurka egin behar diren ahaleginen ondorioz, enpresa hauek dituzten kosteak eta bar. Orduan, ikusiko dugu, zertan geratzen den asuntoa. Aipatzen zen, kosten azken hilabeteetan Txineko salmentak eta hemengo salmenten arteko tartea izaten ere zalen uneko salneurrietan, uneko 20, uneko 30. Horretaz, balizko dumpin horren eragina zein da. Zein da, uneko 20 edo da uneko 5. Holan izan ezkero, naiz eta hori konpondu, geratuko litzake beste guztia. Eusko Jaurlaritzak zenbaterainoko eragiteko gaitasuna dauka kontu honetan, Adrian? Bueno, nik uste dut, Europan zarata sortzia beti dala importantia. Prozeso bat mugitzen ari da, baina zarata egitea. Indar faktiko handirik ez dako, oso herrialde txiki garelako. Baina hortik aurrera, oreka handietan egia esan oso jarrera aktiboak ez dituela leuki horrein arte Europa batzordeak Txinarekiko lehian eta beste esparru geografikoekiko lehian eta zaila da pentsatzea egun batetik. Eta zergatik ez dugu eduki jarrera aktiborik? Nik uste dut, alde batetik Europako egiturak berez nahiko geldoak direlako. Astiro mugitzen dira, estrategikoki ez dira esan oso eraginkorrak eta nik uste dut batez be esparru horietan, ez arlo finanzieroan ez, baina arlo industriala eta batez be Alemaniaren estrategiak izan direlako hegemonikoak. Eta Alemaniaren estrategiak gehiago beste hildo batetik zijoa zen. Batez be Txinarekin beste motako akordietara heltzeko eta igual Txina balio erantzi gutxiko esparroetan, sektoretan erraz sartzen utzi eta horren truke balio erantza handiko produktoetan eta Alemania Txinan sartzea. Horrelako hitzarmen tazito bat egon da. Aldatzen ari dira gauzak Alemanian? Hombre, Alemanian eta Europa osoan. Bai, baina Alemanian bereziki. Nik esan duke estrategikoki Europa osoa dakola hankasgora momentu honetan. Hankasgora eta lidergo faltarekin. Lidergo falta hildo berriak markatzeko. Baina eski konparatzen badugu oraingo egoera eta orain 10 urteko egoera, Schröder batekin edo Chirac batekin, eske ez dago konparaketarik, ez? Ikusita, orain Merkelen azken hilabetetako jarrera, Alemaniak eta Europa osoak dituen arazoekin, eta Merkel dago desagertuta. Noizbenka hartzen dago erabaki bat, baina dago desagertuta. Holandeekin, igual lehenengo egunetik gertatu zen, ez? Azpitik badagoz mugimendu batzuk gauzak berbideratzeko, baina liderrak eta personak aldatu barik oso zaila izango da beste kontestu bat entopatzea. Hola, ikusten duzu? Bi datu emanen dituen altzairuaren kontuan, ez da, munduan 1,6 bilioi tona produzitzen dira eta horietatik 1,1 Txinan produzitzen da. Beraz, altzairuaren... 1,6, 1,1. 1,6, 1,1. Horrek esan nahi dut, Txina dela altzairuaren merkatuan jaun eta jabe, ez? Eta aldiz, Txinak hartzen ditu Alemaniako esportazioen 1,7-1,10. Beraz, segun eta gaiaren garrantzi erlatiboa ez duzu igual horrelako bezero bat aserretu nahi izaten. Ez alde hortatik egia da altzairu gintzak nik uste dut 200.000 langile edo badituela oraindik ere Europan, baina Adrianek esan duen bezala hori balio erantzi gutxiko lanak direnean Europak jakin badaki
hor zer galdu gehiago daukala irabazteko, baina moteldu egin dezake prozesua, argindarrarekin jokatu dezake ein batean joera hori eteteko tabar, baina mendik 15-20 urtera pentsatzen dut Txinak daukan kuota hori seguru asko handitu egingo dela, eta ez Europaren handitu. Aizu, azkeneko minutu bat, behin taberrez hitz egin dugulako azkeneko 15 aldian, baita hilabetean ere petroleoaren prezioaz, eta gaur jakinen dugu Rusia, Saudi Arabiak, Venezuelak bat egin eta prezioak izoztea edo iradoki dutela. Prezioak ez, produkzioa. Produkzioa, hori da, produkzioa. Bietako bat bakarrik erabaki dezakezu, ez? Edo prezioa edo produkzioa. Momentuz esan dute, eurek ez dutela produkzioa handituko, baina oin kontua da, lehen ere bai, baina orain nabarmenago, beste produzitzaile batzuk badaudela, lurralde petrolio esportatzaile erakunde hortatik kanpo, eta batez ere, teknologian eman diren aldaketen ondorioz, eta frakinak eskaintzen dituen aukeren ondorioz, akaso hori ez dela nahikoa, prezioen amiltzea gelditzeko, ez? Eta herrialde hauek oroar, mendekotasun handia dute petroleoaren prezioarekin, eta politikoki ere ez egonkortzeko arrisku handia daukate, ez? Eta esate baterako, Venezuela da adibide bat, baina besteak ere, Rusiak berak majo sufrituko du prezioak gorantz egiten ez badu, eta ez dirudi epe laburrean ala izango denik. Beraz, produkzioa izoztu, eta hortik etor liteken nolabaiteko berroreka bat. Dutela esan dute, bai. Izozten duten, edo. Nila gehiago galdera badaukat, baina igual ja galdera hau zerra gelditu da, zenbat urte edo estrategia otezan energia berriztagarrien alorrean, ez, nolabait ikusita hau guztia, egoera guztia etorriko zala, edo, kudatu beharko da, baina zein da alternatiba, energia berriztagarrien gaiak urteak daramatza Europako batasuna planteatzen, eta gauzak nola dauden ikusita, ez dakit, ematen du hori jaztu zala, edo... Ez dakit Paris bera eta Parisen hartutako ondorioak ere erdiaztuta ez dauden, ez da? Eta... Paradoxa da, akordioa erabaki duzu, karbono gutxiago eta erregai fosil gutxiago eta hori erabaki duzu, noiz eta bateko merkatzea handi bat eman denean prezioen, ez? Hau da, noiz eta jakin badakizun, seguru asko hori dela jarraitu beharreko bidea, epe laburreko estuasunak edo nolabait arindu egin zaizkizu egin batean, ez? Hor dago pixka paradoxan, pentsatzen dute dira berriztagarriek indarra mantenduko dutela eta handitu beharko dutela, ez? Baina ez dago horren besteko presarik petrolioa $30 dagoelako eta ez 120an, ez? Galder? Ez ni galdera bat bakarrik Josebari, baina erdi epe batean edo epe luze batean, produkzioaren izozketa hau ez luke prezioa garestituko? Oso zaila da lortzea garestitze hori? Teorian bai, nik irakurri dudanaren arabera, frackingaren sistema hauek funtzionatzen duten moduan, lehen baino askoz malguagoak dira, prezioak gora egiten duen unean, produzio gehiago punpatu alizateko, ez? Aurreko sistemetan gehiago zen peluzieko inbertsio bat, ez egite, 3.000 metro itxas azpian jun behar baldin baduzu, horrek eskatzen du denbora bat inbertsio bat, eta behin punpatzen hasten zarela, orduan hasten dira etekinak, ez? Frackingaren omen da, pixkat txampain botila bezala, irikitzen dezunean lehertzen da, baina oso azkarra da iriki eta istea ere, ez? Eta txorrotarekin jolastu alizate horrek, ahalbidetzen du epe laburrean eskaintzaren igoera handiak ematea eta orduan prezioak azkarrago erantzutean. Nik entzun dut, ditu kalkulua batzuk, horien arabera, benetan errakitzen badabe produkzioa izostea, kontatu behar da 6 hilabetez behintzat gauzak ez direla oso modu nabarmenean aldatuko dauden erreserbengatik. Reserba asko pilatu direlako azken hilabetetan. Lehiakide berriek ez daudako akordioa, Iran ez da zuzen. Da hemen aktore barria Iran da. Hitzarmena zabaltzeko gestinoak egingo dituztela esan dabe, baina... Iradoki da, esan dute, ikusiko dugu, izango ditugu azpimarrak, eta gehiago, hau guzia aztertzeko eta ikusteko, eta, zu hain espertuta egon arren, ikusi beharko dugu zer pasatzen den Espainiako gobernuaren osaketa horretan, ikusi beharko dugu zer gertatzen den Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundei dagokienez eta hainbeste kontu, eta gu hemen egongo egoera, hoien lekukotza jasotzeko. Galdat, Elkampo, eskerrik asko. Gurekin izateagatik Itziar Nogueras, mila esker. Ziur Urkiaga, eskerrik asko benetan, Adrian Zelaia, eskerrik asko, eta Joseba Barandiaran eskerrik asko zuri ere, etorri datorren astean ere. Datorren astean hemen izango gara, Idoia Mendia, PS Euskadiko Ezkerrako idazkari nagusia izango da gurekin.
eta ea nola dauden Espainiako gobernuaren inguruko kontuak, eta ea nola dagoen Alderdi Sozialista gertuan izango diren, edo epe nahiko laburrean izango diren Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskunde horietarako. Jaun Andreok, mil esker izan diguzuen arretagatik, ongi dakizuen bezala, bihar arratsaldeko 4 eta 4 den buelta hortan, hementxe izango gara, egunak eman dituen guztiak azpimarratzeko prest, eta beti bezala zuen zain izango gara. Bihar arte.